Mikel Unzilla, atzoko etapa ona eta gero gaur 10ekoa eta 11ekoa egin dezu. Oso etapa hona egin dezu, mendate guztietan zendo izan da, txirrenduari indartzuena izan da, eta garaipena eskuratu ezarren, lidergoa lortu bezu, erakutsita itzuli honetako geratzen diren txirrenduaren artean zendoena eta indartzuena zehala. Hemendik aurrera defendatzera, baina gaurkoa gutxienez ondo junda, ez? Etapa oso gogorra izan da, lehenengo mendatearekin saiatu dut egiteko lehenengoa mendatean, eta gero korona zen saiatu dut, eta fangara 10 edo horrela, eta egin dut lehenengoa mendatean, eta azkeneko 30 kilometroetan joan gara 7, baina gero pilatu digute, eta azkeneko 5 kilometroetan saiatu dut berriz, eta joan gara 3, eta helmugaraino. Hemendik aurrera defendatzea tokatuko da, denok badanekin zu sinala indartsuenetakoa, baina hemendik aurrera tartea eta diferentzia txikia defendatu beharko dezu. Bihar gainera etxean, Suarraten asko erabakiko da eta seguro zu protagonista izango zarela. Bi etapa oso gogorra geratzen dira, eta bihar ezagutzen ditut karreterak, eta saiatuko dugu irabaztea. Zorte on. Eskerrik asko.